Madeleine gea eta hauexe dira nire taldekideak. Madeleine sortu zen 2008 urte inguruan, kontzertu batean izan zen. Batzuk jalizian talde batzutan, beste batzuk ez, gogo genuen laurok, eta hola zen sortu zen. Nik uste musika jotzea zala hasierako eskusaik handiena, eta ez estilo bateko musika egitea. Taldea sortu zenean hartu zuen olako kutsu instrumental bat. Gure lehen diska Madeleine izenekoa 2009an grabatu genuen, Madrilen, uste 6-7 kanta ateraziala. Gure bigarren lana Mugarri izena du eta 2013 urtean grabatu genuen Santander inguruan, eta lehenengo diskan bezala izan zen lagun artean egindako disko bat, Madeleinen antzekoa zen iraupenean, eta 5-6 abesti zituen, baina ikusi zen pixka eta hasiera batean igual distorsio gehiago edo gauza pixutxua lantzen dituen bezala, ba, junginan detaiak eta hola fintzen, eta nik uste bigarren diskoan ba, lehenu aipatutako galapen horren lehenengo zantzua hola nabaritzen dela. Azken diska honetan, klabea izan zen aurrera eta atzera ginen momentu batean, etorri zitzaigun Kutxa Kulturreko eskaintza, eta izan zen aitzaki paregabea ja landua genituen kanta batzuk berri sartu eta itxura berri bat emateko. Bueno, esango nuke hirugarren disko dela talde bezala gehien landu dugun diska, gehien bat lokal bat eduki dugulako Kutxari esker eskuragarri Donostiko zentroan. Irutzen zait orain arteko landuena, ordu gehien sartu dituguna, pentsatuago, maitasun gehiagokin, eragin gehiagokin eta batez ere lan gehiagokin. Alde hortatikan Kutxari eskerrak eman nahi dizkiogu, lokal bat edukitzea Donostia erdigunean urtebeterako iraupenarekin, ba, edo zein taldeentzako izugarrizko aukera delako. Kutxaren laguntzan inguruan ikuste eman digula aukera abeti egin nahi izan ditugun gauzak egiteko, ba, bideoklipak, diskoa, ondo grabatu, formakuntza, errestasun asko, eta diska hau ateratzeko ere laguntza ekonomikoa, ba, primera entorzegu. Zuzenekoan ikuste bastante potenteak diala, distorsio asko dakagu, melodikoak ere bai, ahotsa lantzen ari gara baina bai, eta holako post-rock eta beste mila eraginen nasketa da. Musika talde bat baino lehenago lagun talde bat gara, hola sortu ginen eta 10 urtetan hola iraun dugu eta etorkizunan ere nire ustez hola jarraituko dugu. Musika inguruan diskutitzen, baina lagunak ganean ba, musika egiteko goguakin lokalian biltzen eta alditugun abesti honenak egiten eta ilusioakin.